Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Ez da sartu izan du Donostiarrik zeruan, nun baitetzuten meriturikan irabazitzen munduan. Kasuaren zat jangoikuaren justiziadan moduan, kondenaturik arkitzen ziran haiek danak infernuan. Behin bat San Pedro bultzaturikan zeruetara sartu zan, ta beriala presa guztian jende tartian gordezan. San Pedro berriz bila zebilen nunbait azaltze otezan, alegin franko eginagatik inundik agerietzan. Donostiako zezen zuzkua, izan zaitez zorionekua. Hiriarena danbolinakin jotzen ziranian hasi, Donostiarra danen artian saltoka zuten ikusi. San Pedro berriz arren ondoren egin baino lehen igesi, harrapatuta zeruetatik infernura zuten jetxi. Donostiako zezen zuzkua, izan zaitez zorionekua. Txiribiton, esan diat, jende pilo-piloa zeo. Bira, Euripean txampiñoiak bezala irten dituk leku guztietatik, Pillo. Baina, agurtu egin behar dizio, ator. Kaixo Bilbo, arratsaldeon! Denak hemen zeudek. Ara, Peño etorri da, Emilio ere bai, Aitziber ere bai, Bilbo guztia dago hemen, Txiribiton! Aizue, baina notizia txarba daukanik zuentzat. Txiribitonek otarteko guztiak janditu. Ez du bat bera ere utzi. Beraz, zuek goze pixka pasako duzu agian, Ze, ez direla otartekoa jatera etorri? Ikustera? Txiribiton, baina beletan uste duk ikustera etorri direla? Aize, egian da txuleta jale handio ikustera etorri zaretela? Bai? Sentitzen dut ba, nahastu egin zarete, hau ez da zoologikoa. Zer?
Politia, bai, politia. Baina, ez dakit, nire gehiago gustatzen zait errealaren himnoa. Nola da, txuri urdin maitea, txuri urdin aurrera. Iapa! Haupa laburo! Arratxaldeon Bilbo, zer gauzate? Aizue, Bilbon hain bajo egiten duzu ekarraxi? Ja, erakutsi zuen indar guztiak, Zer gauzate? Horrela bai. Ui, kaixo, txirrita txiribiton? Kaixo, Maitane. Ba, ondo. Ba, elkarren arteko eztabaidatxo bat izan dugu, baina hori kenduta oso ondo. Eta kakanarruk iskurra galdu alduzu, Bai, Deportibo Alavés entrenatzera jondo Gasteiza. De Montre txiribiton, hori da pelajea daukazuna. Rolling Stoneseko abeslaria ematen duzu. Bai, emango zizkio bat ire partetik oraintziak, baboli honi. Aiza, Pepitxo, Bai, egoera presokratikoa duka motel. Baina, zapata zikin egin da, etorri aiz. Begira za, puntxaren puntxan, justu. zapata? Bai? Puntaren zikina, puntan? Bai. Ezkerreko zapata, ala eskubiko zapata. Begirazak makurtu ahi eta begirazak ondo betu ikusiko duketa! Txorixo parea! Harrapatzen ditudanean, taloak egingo ditute eurekin. Tira, potxolo, ez zaite horrela jarri, Ni naiz potxoloa. Eta enago jarrita, zutik nago, tente. Baina, badakizu nolakoak diren txiribiton eta kompainia. Bai, kaiku zirikatzaileak, deabru maltzurrak. Iburri xamarrak besterik ez. Tira, arratsalde guztia berriketan eman behar dugu, ala aukeratuko ditugu gure gaurko ikazkinak. Ez, mutil, arrazoi duzu, jolas antolatuko dugu, bai, jolas mundiala. Azte zartako hartu duen, ikusi alduzu ez, pipurdikoa, ia puturrak hau txituen mentxe bertan. Tira, sendatzen ari naiz. Ara, gaur ere lagun piloa gure artean. De masa. Gure ikazkinak dira, eta oraintxe jakingo dugu zeintzu diren gaurkoak, ba. Talde guztiarekin hasiko gara, beti bezala. Ja, hemen zer dakagun. Ander Gómez, eta zadilla bereala! Hau, Ander! Azka! Hau, Ander! Torri nera! Az esprina bota dezun, Ander! Zorionak, tokatu zaizu, konten altzade? Bai, ezta? Ederki ba, zurekin elkarlanean arituko den lehiakidea ezagutu nahi duzu? Bai, ezta? Ba, orain txikusiko dugu zein den. Ia ba! Bigarrena... Ane aurreko etxea! Ja, notu, Ane! Konten altzade? Bai, ederki balagunok talde gorria osatuta dago. Eta orain, talde urdineko partaideak ezagutzeragoa. Ona hemen lehenengoa. Irati Uliarte! Haupa, Irati! A ver. Baten prezioan bi aizue. Nor zaituztegu? Irati Uliarte zuzara? Eta zu nortzara? Irati Fernández. Irati Fernández tramposa aizue, baina ongi etorria izango da gure artera, eta beraiek osatuko dute talde urdina, Iratiarrak. Ederki ba, orduan orain emozioa baretzera goaz, Bertaz, deskantxu bat hartuko dugu, eta ondoren finalerdian ikazkin hauen abilezia ikusia izango duzu, Baina hori ondoren, gero arte. Agur, guazen. Thank you.
dituzue? Orduan, folioak eta boligrafoak ekarri dituzue, ezta? Margoak eta liburuak? Aizue, zegan nora eskasa? Lanerako gogorik ekarriz baduzue? Zertara etorri zarete, Nola? Txirri, mirri eta txiribiton ikustera? Ba, nik ere ikusi nahi ditut. Zuek, hartajorrean ari zaretenez, eurei eman barko dizkiete eskolak. Horre fiderzene, mister. Kamantale, jo? Arratsalde on jaunak, barkatu baino ez zaituztet ezagutzen? Noski, atzerritarrak gara, atzerritarrak genago. Atzerritarrak? Jo, Ba, zuen aurpegiak ezagunak egiten zaizkit. Mirri eta txiribitonen antza pixka daukate, ez da lagunok? baiz, izena bileta txiribide. Boaz, azgarra mirre eta txirribito my darling. Baina, aixusen erre, adarki ezautzen ditugu, bilagun, dotorre, jator, azkar, biztor, eta zintzo horriek. Batez erre, mirri moñoño eta preziosoa. Bonio, improvisatzen egin hau disimulatzen. Ezagutzen dituzue, Eta deskuiduan baldakizue non sartu diren. Eskola interesgarri eman behar diet. Literatura. Disimulatzen egin hau improvisatu behar dira zerbait. Begira, merre eta txerrebitoni burruzore, harri ginen ez da, aixusen ikusi egin ditugu, orain dela puxka bat, liburrutegian, improvisatzen egin hau. Liburutegian, Bai, liburrutegia eurren etxea bezalakoa da, azken boladan denborra eta denborra pasatzen dute. Dagoeneko Bernardo Patxadak, baina letra gehiago ikusi dituzte. Jesus! Enekien mirri eta txiribiton hain ikasle aplikatuak zirenik? Euren bilanoa, non dago liburutegi bedeinkatu hori? Ederki txiribiton primera, nora bidali duk Mari Maestra hori. Txinara, jupi! Pipergalanta egingo diago. Ze mirrita txiribiton berriro ere biper egiteko asmotan, ez da? Egia esan, bai. Begira, martxa honetan, Andereño Rosita kotxadua bere honetatik aterako duzue, Oraingoz, Txinara bidali diago. Eta handik itzultzen denean, ikusiko dugu zertan usten dugun eskola aspergarri hoien kontua. Mirri eta txiribiton. Gogorri kasi behar duzue, etorkizunean probetxuzko pailazoak izateko. Seria, txirri, baina, gu probetxuzko pailazoak? Txiribiton eta biok? Noski. Gu pailazoa gaitu. Pailazo besterik ez, eta beste guztia, ala kuidau txirri, ala kuidau!
Gusto naritzen gara goxokiak jaten. Komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen. Denak galduta ere eskarak eskatzen. Zein da gure leloa? Asteburua maituta eskolara buelta. Gure kalbarioak askenik estuta. Baina ezin egon bat beti ozpinduta. Zein da gure leloa? Dutxatu behar dugu ia egunero. Jaboia begietan sartzen zaigu gero. Baina gure negarrik ez inork espero. Zein da gure leloa? Katarroa rapatu muki eta guzti. Doministikua egin taurrekua busti. Edukazioneko gauza ez dirudi. Zein da gure leloa? Kaixo! Kaskar! Esprinean gatoz, hain zuzen ere, berotuta mantentzeko. Aizu, eta gaurko ikazkinen altuera dela eta belauniko elkartzen. Lehenengo ikazkina, Ander, gomez dugu, ha? Bai. Ander, nire txoritxo batek esan dit, irakurtze asko gustatzen zaizula. Zer da gehien irakurtzen duzuna? Liburuak. Liburuak zein adibidez? Karakolito. Karakolito? Ara ze politia, zenbat urte dituzu, Ander? 6. 6, ara! Eta Pepillo guakizu zenbat urte dituen? Ez. Ez, gutxi gora bera? Ez, ezta? Ez. Niri ere beti gezurrak esaten dizkit, batzutan ehun dituela esan dit, así que... Ia bat, abigarrena? Ane aurreko etxea, ezta? Zenbat urte dituzuzu? 8. Nungoa zera? Mungikoa. Muikoa, aizuane, eta... Benetan esan, zenbat uste duzu sartuko dituzula? 10. 10! Hoi da, mentalidade positiboa, hoi behar dugu, baino momentuz, zuen txaloa jasoko dituzte! Haupa! Eta hona hemen talde urdina, talde iratiarra aizue, nor zaitugu polilla? Irati Fernandez. Irati Fernandez, entzun dut hortik gauza bat egitea ikaragarri gustoko duzula, zein da? Batuketak eta egitea. Batuketak eta egitea aizue, ara, eta non egiten dituzu batuketak? Non egiten dituzu? Eskolan. Eskolan? Ze eskolan? Saldupen. Primeran, oso ondo. Eta nor dugu bigarren partaidea? Irati Uliarte. Irati Uliarte, oso ondo. Zuri zer gustatzen zaizu egitea ikastolan? Gimnasia egitea. Gimnasia, ze eskolan? Uribarri eskolan. Uribarri eskolan, primeran. Beno, ba ezagutzen ditugu ja, bai talde gorria, bai talde urdina, eta Felipe handia besterik ez da falta. Felipe! Ara, Bilbora iritsi zaigu, Felipe! Guazen anakatzera, ia ba, gurtiakoak Ia ba, talde gorriak hasi behar beraz, Ander, zure txanda da. Hartu, hementxe duzu zure lekua, jarri zure lekuan, eta hasi nahi duzunean. Iepa, animo, Ander! Ia! Ia, konzentrau, Ui, haupa, Ander! Ia! Ba! Ia indarrakin! Ui, animo, Ander! Ia ba! Bi! Animo! Uiru! Primera, Ander!
urdinaren txanda da berazane, badakizu zure lekuan nun duzun, eta hasi nahi duzunean. Primeran hasizea! Ui, animo! Haupane, bi! Iru! Jesuneska, ia bat? Ui, ia konzentratu, Lau! Ederki! Zozoki! Ui, ia! Sei! Primeran! Zazpi! Haupaneska, ia bat? Ui! Haupane! Guztira, zazpi! Beraz talde gorria bukatu du, orain deskantsu bat hartu hor bankuan, eta talde urdinaren txanda da orain. Haupaneskak, zuen txanda orain. Ia, bi iratiak. Zurekin hasiko gara irati, bai? Hartu zure lekua, mentxe duzu, eta hasi nahi duzunean. Haupa irati! Venga! Iepa! Ui! Puistu, Animo irati! Baitxa duzea, iaba! Ui! Iaba irati, animo! Ia, lasaitu zaite, ia punteria hoi. Primeran! Oen bai! Ui! Haupa irati, ia irugarren hori! Iru! Animo! Lau! Osoki! Zure lekutik hori da! Ui! Animo irati! Ui! Lau azkenean ba! Haupa irati, lau sartu ditu, eta orain beste iratik zer egiten duen ikusiko dugu. Irati hartu lekua, eta hasi nahi duzunean. Haupaneskak! Primeran! Ui! Animo! Ui! Ia bigarren hori, Lasaitu zaite, irati, animo, konzentrau! Ui! Ia ba! Ui! Ia bigarren hori! Ui! Ia ba! Oi! Animo irati! Bi! Bai! Ui! Haupa irati! Haupa irati! Osoki irati! Ederki ba, guazen lagunok, guazen lanak aurrera eta puntuazioari errepazi txiki bat emango diogu. Ia ba, gure lekuak hartuko ditugu eta ikustezagun zer gertatu den. Talde gorrian Anderrek 6 hartu ditu eta ane berriz 7, beraz guztira 13 puntu dira, txalba baientzako! Eta talde urdinean ikusi duzue Irati Uliartek 4 ikaspusketa sartu ditu eta Irati Fernandezek berriz 3 guztira 7. Barkatu Fernandez, Uliarte Fernandez, guztira 7 eta zuen txaro ikaragarria. Talde gorria finalera pasatuko gara, zorionak bi hoi, Eta talde urdinak motxila parea eramango dute opari. Eta zuen txaroa oso ondo. Zorionak ba. Baituen semifinalean espezial ibili dira, baina oraindik finalean asko probatu behar dute hori, ondoren ikusiko dugu, berarte. Aur, guazen! Kaixo, Txirri, ikasle maitea. Kaixo eta ongi etorri Andereño Rosita. Azkar itzuli zara Txinatik eta bihotzez pozten naiz. Bai. Zorionez, gaurko hegazkinak oso azkarrak dira eta bidaia supersonikoa egin dut. Baina, Mirri, Txiribitan! Azken da! Gaurkoz nahikoa txotxolokeri egin dituzue! Andereño! Bai, Mirri! Begira, xutxinan, eta kontxintxinan, eta kotxinan, egon xaren bitartean, Txiribitonek eta biok, erreflexio sakona egin dugu, gogo jardunak egin ditugu, eta erabaki dugu, kolaboratu egingo dugula zurekin eskolan. Kolaborazionista bihurtu gara. Hasi nahi duzunean. Bai. Txirripurrutero, ipurdia bero, txirripurrutero. Ipurdia bero, txirripurrutero. Ipurdia bero. Ixa, hasi egingo gara. Gaurko ikasgaia, letrak.
Lasai, Andereño, nik konponduko dut arazotxo hau. Zitxo! Ekin, Andereño Rosita. Ixo! Karle! Bale! Gaurko klasean letrak aztertuko ditugu. Nor hasiko da? Ni, Andereño. Letrak edo izkiak gure alfabetoa osatzen dute. Eta haiek kombinatuz, esaldiak eta hitzak osatzen ditugu, lortzen ditugu. Horregatik, letrak, izkiak dira gure hizkuntzaren muina, Andereño Rosita. Osongi, txirri, osongi! Ni neukere nuke hain ongi azalduko. Boing, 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 boing. Ea, letrak bi multzotan banatzen dira. Kontsonanteak eta bokalak. Bai, Bai, mirri. Nola aurreratzen duen zientziak, Ea, esai guztu, zeintzuk dira bokalak? Tira, hori noski, segun eta eguraldia nola den, haixek nondi jotzen duen, eta, tira, zen nahi duzu jakin, bokalak edo bokal bereziak. Betiko bokalak, mirri, zeintzuk dira? Bai, txiribiton? Ongi da, esai guztu, zeintzuk diren bokalak? Nola? Mok eta mok? Noski, Xosita, oietzek dira bos mokalak, mok, eta mok! Txiritot, asmatu diago, jupi, akabo eskola! Guazama! Andereño Rosita, urrengo batean jarraituko dugu honekin. Bitartean aspalditik ezautzen ditudan bi txorimalo akabatu behar ditut berehala. Hau da marka! Gezurra dirudiz ez alaporta sortu duten bos bokal triste horien kontura. Kontsonanteekin hasten garenean, sekulako deskalabroa izango da. Ave Maria Purísima! Ara, betxau berriro ere! Finala! Aizu, semifinalean 6 eta 7 sartu dituzte baino nauskalo, Finaleko emaitza aurreikuste oso zaila da gure ikaskinengan tentsioan nagusi izaten delako finalean. Lehenengoak Ander Gomez izena du, 6 urte ditu, Txurinagakoa da eta bere amama Silvia agurtu nahi duera txaba beretzako. Haupa, Ander! Eta hemen lagunok, Peto Urdinez, Ane aurreko etxea Mungiarra. 8 urte ditu eta itzue artista hutsa da. Margolaria, dantzaria, ingelesez hitz egiten omen du. Eta hori bai, gurasoak agurtu nahi ditu, bai aita eta bai ama. Beraz, eman dieza jogun txalo handi bat neska politoni. Eta orain finala azteko, Felipe besterik ez zaigun falta. Etorri, Felipe! Ara, hasi da gerturatzen gure Felipe. Ia, gure lekuak hartuko ditugu pixkanaka, eta Ander, zure txanda da eta finala, beraz lasai hartu, hemen txeuzu zure lekua, eta hasi nahi duzunean, animo, Ander! Iepa, zehazki hasitzea, hauko, Ander! Ia, indarrakin! Animo, Ander, lasaitu eta konzentrau! Hauko, Ander! Ia, sartu da, ederki zabitza! Venga! Animo, Ander! Ia ba! Ia! Hauko, Ander! Ia punteria hoi! Ia ba! Bi! Ederki! Hauko, Ander! Iru! Oso ondo, hartu diozu martxa! Hauko, Ander! Iepa! Oso ondo! Hauko, Ander! Animo, hartu hori, ederki egin duzu! Lau sartu ditu Anderre guztira eta
orain Aneren txanda. Ane, zure txanda. Ba, Ane, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa, Ane! Ui! Iepa! Animo, Oi, sasoia! Ianeska! Bat! Haupa, Ane! Ai! Ui, hau da, bindarra! Ui, bi! Sartu azkenean! Haupa, Ane! Biru! Ui! Iaba, laugarrena! Lau! Biberan! Animo, Ane! Haupa! Ui! Oso gizabiltza! Ui! Haupa, Ane, ederki zabiltzara! Hori da, bukatu dutuan, ederki ba! Lagunok, guazen aurrera, finala bukatu da! Guazen aurrera! Guazen, bolígrafo erori zaiteta. Ona. Lagunok, finala bukatu da, horrela geratu da puntuak eta Anderrek 4 sartu ditu eta Ane berriz 5, beraz, badugu garailea eta Ane dugu kaso gara! Ane da, gure txapeldun handia, zoriona! Baina gaurkoan ere, bigarren postua hartu duenentzat, badaukagu raketa politia, zorionak Ander! Haupa! Oso ondo, eta Anek gure txirrinda magikoa eramango du opari zuen txalo handi honekin batera. Zorionak! Eta Bilbon paraje izugarriak aprobetxartuko ditugu, bai ez? Bai, jauna, jolastera goaz eta ondo pasatzera bide batez, gerarte! Agur! Entzun ondo alproja parea. Azkeneko aukera emango dizudeta. Ea, Txiribiton, zeintzu dira 5 mokalak? Ederki. Eta orain nire txanda mirri. Zeintzu dira 5 bokalak? Mira, ederki. Kostata, baina azkenean ikasi duzue. Beraz, orain konsonanteekin hasiko gara. Ni pentsat, ez, orain kantuan hasi behar diagu, ez da? Ikusten txirri, akabo, abesteko ordua iritsi du. Musika, maestro! Arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan laralai, laralararai, lan laralai, laralararai. Sagarra lore denbora denean, sagarra lore denbora denean, gazteak hankakarin soinua astean. Lan laralai, laralararai, lan laralai, laralararai. Arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan laralai, laralararai, lan laralai, laralararai. Iru ta iru sei dira ta iru bederatzi, iru ta iru sei dira ta iru bederatzi, festa giro honetan ez gabiltza gaizki. Lan laralai, laralararai, lan laralai, laralararai. Arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan laralai, laralararai, lan laralai, laralararai. Sagarra lore denbora denean, sagarra lore denbora denean, gazteak hankakarin soinua astean. Lan laralai, laralararai, lan laralai, laralararai. Kaixo, arratsaldeon!
Ematin ikusten duzu, haze jende jatorra dugun gaur hemen, ha! Lorez betetako lorategi baten antzera. Anigakarrik, azalaren ordoa ikusten ditut. Azalorea baina ze azalorea? Oh! Eta oraintxe gertan tomate bat! Ni ez naiz tomate bat, Gole, gole! Zukerna! Eta Superman ere ez! Gole, gole! Begira, gaur ez naiz aserretuko. Zeren eta opari bat aurkitu dut nire kamerinoan. Bai, pakete bat. Eta oraintxe hortan joango gara ikustera, Ez zuen nongeitu bat. Zer gertatzen da? Lehen dakizu, mesede bat egin behar diraz. Mesede bat? Bai, ez zuen nongeitu bat. Zeriko gera, momentu bat, zer gertatzen da hemen. Ea, horrela. Oraintxe helgi, jarri zure eskua nire buruaren gainean. Buruaren gainean, batira. Atzerago. Hemen, eta hasi atzak mugitzen. Atzak, azkar elgi, azkar. Batira. Horrela elgi ze ondo, horrela elgi. Baina zer gertatzen da, azkarrago. Horrela elgi. Eskerrik asko. Zer izan da, ba? Azkurea nuen. Ba, nahikoa da, ea goazen. Lasai, aitite, lasai. Ni nahi zure aitite, bale? Ole, gole, Superman! Ez da Superman eres, bale? Gole, gole, getizu! Oso ondo, ea, atornerekin. Ze? Kakete hori ikustera? Bai, oraintxe bertan, atornerekin, baina zu hemen egongo zara. Hemen? Bai. Hemen esan bai. Isili hori. Engenik ez zer ikusten. Horregatik usten zaitut hemen. Engenik ez zer jolin. Lasai hemen, Hori da. Bueno. Hemen daukat paketea. Ze polita. Ikusten ari naiz. Ixo. Gole, Superman. Bueno. Zer ote dagoen hemen barruan? Zure galtzontziloak elgi! Ixo! Gole, Superman! Lastima. Ui! Aiba! Baina, zer da hau? Ai! Baina, ezinezkoa da. Askatu lokarriak. Lokarriak askatzeko. Askar, itotzen ari naiz. Momentu bat, odetxe bertan, txupizka bat. Hori da. Larira! Ixo. Gole, Superman! Baina, orain zer? Orain oso ondo nago. Nekatuta nago. Oso nekatuta zaude? Igili ez dut gesterik egiten. Normala da, oinetakoak asko ibiltzen dira. Baina atxo gorgean dira igo nintzen. Gorbea? Ni bakarrik. Ez, zu bakarrik ez. Zu eta bestea. Bestea ze bestea. Normalean, zapatak, oinetakoak, bizaten dira, ez da? Jakina, eskuinekoa eta eskerrekoa. Ez, ni gakarri naiz. Bai? Errengaten sakata naizelako. Aizu, bai? Aterako aldidazu nire barrutik harri txiki bat? Harri txiki bat? Txu momentu, banoa begiratzea. Begira ze harri txiki, baina ze harri da hori de montre. Puf! Baina nola da hori? Kontxo. Orain zer? Hobeto? Bai, orain hobeto nago. Baina usain txarra dago, ez da? Usain txarra. Azekiratxa. Elgiren gezakea da!
Ixo mesedez. Ale, Zukernan! Kiratxa. Aizu, baina, zer gertatu da? Atxo kaka. Zer? Txakur kakagat zakaldu nuen. Bai? Eta oraindik usaintzen du. Ba, egia da. Jendeak lurrera gauza asko gotatzen ditut. Eta nik zakaltzen ditut. Bueno. Aizu, ebazaizu inporta lurrin kentzeko. Egia da, begira, hemen. Txikle bat duzu, etxoen pixka bat. Txikle bat, de montre. Hala ere, lurrina botako bizut, bakiratxa hori kentzeko. Etxoen pixka bat, Hori da, Orain zer? Hobeto, Algi, gotasunik orduan! Ixo mesedez. Ale, Zukernan! Eta bide batez, apanduko zaitut pixka bat. Ea, hemen pixka bat. Baina, zer dao? Zure kaspa da, Elbi! Aizu, nik ez daukat kasparik, bale? Ale, guru zoia zadelako? Nahikoa da, bale? Ale, Zukernan! Orain zer, ondo zaude? Orain oso ondo nago. Eskerrik asko, Elgi. Aizu, ondo zaude? Ez. Orain kuluska bat egingo du. Kuluska bat? Gilar txango luzega daukat. Bazartu hoian, hori da. Gilar arte. Hori da. Sartu hemen eta ondolo egin. Zer? Karri estalkia. Bai, estalkia. Hori da. Estalkia. Eta hori da, bat, bi, eta hiru. Lotan dago. Bueno. Altzakorru, azerrezka! Ixo! Barkatu. Hori da, Bilar arte. Oso ondo. Bat, bi, hiru. Eta orain, Matin, zuk eta biok itzegin behar dugu. Bai, etxera goaz. Etxera? Bai, zure oinetako argagitzera? Ez, zure mingaina garbituko dizut. Zega, oso zikina duzulako. Bale? Gole, Zukernan! Ni ez nahi Superman, bale? Ale, Claudio Landa! Bueno, agur gero arte, ea goazen, Matin. Ale, goazen, Matin. Zerbitzarri! Horrein dela 51 minutu eskatu dut neurre ferria, eta odainik ez diazue prestatu. Presto! Nire indi ollar errea nahi dut! Indi ollar errea!
nekin dioilarrerra askatu dut, eta hau, kaiolan pentsu merkezazitako oiasko miserable bat bezterrek ez da. Opela! Txiribiton! Botone txakarino ematen du. Txin? Xoxak biltzeko, hotel honetan botxon lanetan hasiaiz. Botxon lanetan haizue, mesez, txiribiton. Atetatik ezaiz sartzen eta. Beseroentzako paria, ederki. Ez didak eman behar barrexari nahizelako? Txibiton, ez diat barrerik egingo. Beida, Beida eso mesez, Bat ere barrerik ez. Txurito, baina nola nahi du barrik ezaitea figura horretan ikusita mesedez. Txiribiton, nolako galleta xoragarria. Emaidak zatitxo bat. Pelaz, Txiribiton, agintzen diat ez dudala bat ere barrerik gehiago ingo ire kontura. Palabrita del niño Jesús. Venga, Txiribiton. Tira. Ze osoa, Txiribitzen. Gainera, gauzo bat esan behar diat, Txiribiton. Nik ez diat barrerik egin, Algarak egin ditiat, eta gauza bada barrea, eta besteak algara! Guau! Joperak! Txiribiton! Txantxa indidak! Honek ez zabeak inongo graxirik! Inongo graxirik ez zabeak honek! Niri txantxa iteata! Niri txantxa ite gustan zaidak, baina ez niri, beste inori? Jopelas! Hori dukideia! Txirri, izezeok, mundiala izango da, atomikoa! Ikusia duzue, miresle batek zenolako galleta ederra oparitu didan, Haze merienda ederra egingo dudan honekin. Ikusi du Txiribiton, txirrik sekulako galleta ederra xaukak, eta galleta miserable hau. Ez da bidezkoa, Zaldegia. Zer, gustatzen, behar dut hau, lasa. Gustatzen zain, Pello? Eta ire Mikeltxo, ire bai? Eta zu, Aitziber? Bat, bi, eta hiru, Zertan abilik, krokodilo eoskorra? Bilbotar gimnasia egiten nahi nauk, Bilbotar gimnasia. Txirri, apenas, nolako galleta ederra. Guau. Txirri, utzi da meserezide galleta. Bai, bere edertasuna kantatu nahi diat. Bere goraipamena egin nahi diat, goratzarrea. Tira, ondo zegok, baina kontua ondiz, Bai. Kontu. Galletaren ederra, ederren arteko ederrena. Baina ize ustedek, galleta hau nirea duk, eta zatitxo bat nahi baduk emango diat, baina osorik ez da pentsatu ere. Jopera, Txirri, mira, Txiribiton botoloare, izera joa gozetuta xaok. Aizue, galleta hau nirea da, niretzat eman didate, eta zuek ez duzue ukitu ere egingo. Bade retro, Txiribiton, arrapazak kaiku hori.
bizkor. Zer? Ez duk ikusten onda bilen? Begira sakondo, hor non baiti biliko duk. Lasai, ik begira sakorrondo, eta ni hemen atarian jarriko nauk, eta agertzen denean ikusiko duzuen olako kokotekoa emango diodan, Ikusiko duzuen. Arloteak, inusenteak! Txiribiton osago plasta hori, Joaxemak, hemen jarriko gaitu. Ea, preste, denok, Abisatu ateratzen denean hemen dikan, Txiribiton besteatean du, bolio bestean, esan diat, hortxe jarri behar dugu, hortxe, ona begira denok, Bai, hortxe, inori, Txiribiton biok, erasora! Txiribiton babolio, zer egin du? Ez daukat fundamenturik, eta eserre. Ni biratzeko, ni ederketean hau nire bidetik, ere eskuinetik nindoan, dik ez dakik biltzen. Ez daukat inoko fundamenturik. Ni siltzeko, izen naiz. Ien biden gaizkit Txiribiton, zer esan diat, Tira, mutilak, zaudete geldik, rinozeronteak ematen duzu eta... Tira, bukatu dala eztabaida, Mirri eta Txiribiton! Aski da, Kontxo! Mirri eta Txiribiton, tratu bat proposatu nahi dizuet. Begira, nik nire galleta zoragarri hau emango dizuet zuentzat, baldin eta zuek galleta raro hau niretzat ematen badidazue. Tira. Ados, Txirri, ados, ekatzakide galleta. Tira ba, zuentzat. Eta orainik zuen galleta hartuko dut, noski? Stop, Txirri, stop. Zer? Oi, mesedez, zeu zain txarra duan, Aizak. Oso kiratxandia duk, Aizak, Mirri, nik gaur goizean ere seko dutxatu nauk eguneroko legez, Sentitzen diat esatea, baina kakuzainen lenguzu ematen duk, Nolako zain txarra, mesez, uzkerru zaila. Zer? Dutxa, baina nola hartuko dian nik dutxa hemen antzokiaren erdi-erdian? Kasualidadez, gaur, hotel honetan, dutxatzeko sistema berria jarrite, bira, hortxe dauke, eta dutxa. Tira, hain usain txarra badut, dutxa hartu... Baina nire jantzi dotore hau jantzita nola hartuko du dutxa? Sistema ultramodernoa duk, jantzita dutxatzeko modukoa. Ez dago erantzteko beharrik. Segi. Tira, hain usain txarrekoa banai. Eta, kitxo! Gaiko! Ai! Mirri eta Txiribiton, oso graziosoak zarete, Majoa galanta, Eta dagoneko goseak amorratzen egongo zarete, noski? Bai, horixe, oraintxe, jango diagu galleta. Tira ba, hasi ba galletak jaten. Eta orain harrapatuko zaituzte nik zuek nazkantzeak.
Felipe martxan jartzeko ordua iritsi da, eta ez dut Pepito txoropito hori inon aurkitzen. Ai, aizue, zuek ikusi alduzue. Ba, irteteko ordua da, bestela berandu iritsiko gara urrengo geltokira. Baina, Pepito, orain ere txotxolokeriatan. Txirriren azken asmazioa probatzen ari naiz. Eulikopteroa. Eulia ez, mande euli galanta zarazu, ixe. Nagusi, traste honek funtzionatzen badu, Felipe saldu egin beharko dugu. Zu burutik jota zaude. Trikitongo bakoitzari eulikoptero ban oparituko diogu. Eta horrela, azkarrago iritsiko gara herrietara. Pepito, egon zaite geldi, Eta deitu Feliperi behingoz. Akabo, Pepito makinaria. Aurrerantzean Pepito egalaria izango naiz. Kapitain pilotua. Baizera, asko jota, azafata. Ixo, eta begiratu arretaz. Erne guztiok banoa da! Ai, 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 ai. Baina, gaizki bukatuko du arratsaldea, Oso gaizki. Ai, aizue, favore bat egin behar didazue orain, bai? Gure tren magikoari deitzen lagunduko didazue? Babalore horrek berekin eraman duta txiribitua. Ai, ia ba, denok batera, bai? 1, 2 eta 3. Felipe! Ozenkie denok batera, Felipe! Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Periko, seme Juaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme Juaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Aza olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme Juaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme Juaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Aza olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai.